Vale. Kaixo, nire hori guzti dabeloki, sortzigarren lana da, nire behatzigarrena. Eta, bueno, oingo lan horri, egurren dio, oso eguneko hitz bat delako, hori egurre, erabiltzen dugu, altan guztia emateko, eskaintzeko, eta, bueno, piskat, hori da, guk itxen agunda ez da. Eurre? Eta, bueno, piskat kontenidua, difu, oin arte gure disko guztitatik bersio batzuk ditugu, eta beste gabatu batzuk berria ere bai, eta piskat historia bat kontatzen dugu, gure hasieratik gaurko egunen arte, egin dugun handik. Bai, eta hor, zerbait esan nahiko dukenik, nolabait egin dugu nolabaiteko zubilan bat ere. Zubilan esaten dudanean, adibidez, rekorritu dugu foru zenbait egitilari mitikoen, adibidez, Landakanda. Landakanda bituteko bandero zorea da Landakanda. Bere, larregutik urtekin, ondi ikusi behar da, ze naturaliarekin kantatu duen, da honda gurekin, nolabait bizitzen egin da. Baita ere Mauriziari keinu bat egin izan dugu, Mauriziaren kantu bat eta estudioko laguntza azpariatuz, Mauriziarekin batera kantatu dugu. Eta bere ere diskoa sartu dugu eta oso. Eurre emateko presta. Eurre?